oso garrantzitsua da korrika hasi aurretik beroketariketak egitea. Bai, giharrak luzatzea. Larga bista! Giharrak luzatu izan du, ez zuaitzpean luzetzan da egon. Aizu, nik aurrena burua prestatu behar dut da. Korrika egin behar dut, baina ze estilotan. Ai ama, korrika egiteko ere zalantzak aldituzu. Izan ere, hainbeste modu dago korrika egiteko. Egin daiteke saltuka, lasterka, harinegetan, atxintxika, korrika txikian, pauso bizkorrean. Baina ez aldira guztia berdintzuak. Larga bista, korrika txikian egin dezakezu edo pauso bizkorrean? Ados, konbentzitu nauzue. Ara, joan zaizkiota zalantza guztiak. Hemen da korrika bizkor, mugi! Hori da, martxoaren 14ean, Andoainen hasi. Hemen, Martin Ugalde parkean. Eta martxoaren 24ean, Baionan bukatu. Eman euskara! Elkarri! Hemen euskaldun izatea bezalako dudarik ez da. Hemen ez dago euskara adinako askatasunaren aldeko itxaron.